eseri zaidan. Gatazkarik gabeko eleberririk ez dago, memoriarik gabeko gatazkarik ez dagoen bezala. Gatazka orok du bere simbologia, eta novela orok irakurlea hausnarketara bultzatzeko bokazioa. Juanjo Olasagarrek 25 urte atzera eramango du irakurlea. Errealitate fantastikoaren bidez, euskal gatazkak utzi dituen mamuez gogoeta egin dezan. Juanjo, gatazkari buruz hitz egitea geure buruari buruz hitz egitea dela, esan duzu? Hombre, bai, nik uste, nik teoria zale naiz. Teoria bat daukat eta da, ez dela interesatzen orain, ez? Gehiegi bizi izan dugu historia hori, nik uste dut oso barruan izan dugula eta orain tokatzen da astutzeko garaia. Eta ni pelma bat naizen ez, berriz ere gatazka, bai. Nola ikusten duzu? Juanjo, gogoeta egin duzulako idazle moduen, gatazka ahaztu nahi dugu? Ez dugu hitz egin nahi horri buruz nola dago? Nik uste, igual ni pixkat izan naiz, nola esango dudan, ilusoa. Ni hon nintzen ego Afrikan, boladatxo batean, justo han aparteida bokatu zenean, eta han bazegoen garbitze prozesu bat gizartean. Paiketa berezi batzuk, eta Truth and Reconciliation Commission, dolako gauza. Nik ez da izan pentsatu nuen, Euskal Herrian ere antzeko gauza bat gertatuko zela. Bukatu da, eta hasiko gara denok gizarte osoa gertatu denari buruz hausnartzen, garbitzen, eta beste fase batean sartu gara. Eta nik uste dut hori gertatu da, baina gizartea oro har ez da gehiagin implikatu. Hori da nire sensazioa, hori ez dakit. Nire naiz soziologoa, ez idazlea naiz, baina nik hori sentitzen dut. Bai, nik uste sentitzen dugula danok, eskubidea behizan lehikela, hori aztu eta lasaitasun hartu, alere hartzen duzu, arrisku hori esango duzu idazle moduan? Bai, nik uste ez dakit arriskua den, bazuk gauzak dauzkazu buruan, eta gero, ez dakit iguale, nik uste dut gatazkak momentu batean denbora azeleratu egin zuela, ez? Eta denbora horrek errealitatearen, ez dakite, mugak lausotu egin zituela. Eta batzutan etzenekien benetan gertatu zen atentatua, ez? Hor bazegoen, Jokin Muñozen novela batean da, Zalduaren ipuinetan agertzen da, ez? Nik sensazio hori ere jaso nahi nuen, ez? Nun dago realitatea, nun ez, eta nola gatazka batek minak eragin dezaken errealitatea iraultzea eta bizkatea kiribiltzea eta mugak desagertzea. Errealitatearen muga hoiekin eta muga hoiek desagertaraziko dituzu, bestak beste, metafora handi bat egingo dugu, mamu handi bat da. Danok gainan daukaguna, norberak izan dezakena, mamuri buruzko historia bat? Mamuri gabe ezin da bizi, hori psikologiako lehendabiziko ikasgaia. Denok dauzkagu mamuak, iragana dakazun neurrian, eta iragana ezin da erabat garbitu, mamuak derrigorrezkoak dira bizitzen, deno dauzkagu horrez. Nik irudikatu nahi nuen Euskal gatazka mamu moduan, hor geratzen zaigun mamu bat eta nolabait ere gaurko errealitatea sorgindu bezala egiten du, ez? Eta hori nahi nuen kontatu. Nor gonbidatuko dugu? Saiora be bai? Pues Mikel Ayerbe, aspaldiko laguna, eta batez ere, eskuizkribua berari pasatu nion, eta aukendu, hemen idazleak edo batzutan oso despistatu bat zara. Orduan, toki batean jarri duzu personajea jersei gorri batekin da urrengo estenan urdina jarri diozut. Orduan, bera oso zorrotza da gauza horietan. Ez, gorria behar du jerseiak, ze aurreko estenan gorria zeukan. Horregatik. Erredura bat nabaritu zuen bularrean. Ez zion izenik jartzen jakin gertatzen zitzaionari. Juanjo, mamu individualak esan dugu, eta kolektiboak, eta batez, novelan erakutsiko zaigu, mamu eratortzeko modu asko egon daitezkela. Bai, hori, nik uste dut gizakia garen neurrian,
mamuekin bizitzera behartuta gaude, gizakiak hizkuntza bidez, eta orduan zergatik, iragana gogorarazi egiten dugulako, eta iragana hori oso indartsua baldin bada, ezin dugulako erabat azten utzi. Horre izango litzateke, mamuri gabe bizitzea, historiari gabe bizitzea, eta hizkuntzari gabe bizitzea. Eta gero, hemen, azkeneko 30 urteetan gertatu denaren inguruan, hildako asko da biltza oinez, hor zehar, begiratzen jarrita. Eta, bueno, horrekin lehiatu beharra dago, hori kara eman behar zaio, hori esaten dute psikologoek. Badago ere beste, hainbat jendek esaten duena gehiegi gogoratzea ere hori ez dela ona. Neurri batean, hori moztu eta gauza berri batekin, baina nik uste dut ez baduzu atzekoa ongi konpondu, mamuek sorgindu egiten zaituzte. Eta ez dakit nola dagoen herri hau, edo ez dakit nola ditu Euskal Herriari. Pertsonai asko egongo dira bizirik mamu bihurtuta daudenak, eta egongo da hildakoren bat mamu bilakatu eta atentatu baten hil zuten eta berriz berpiztuko da 25 urtera eta bera hainbatentzat mamu izan da orain arte eta agertuko zaia. Ez dakit, horri besteak beste kontatzen da Itziarren historia, ez? Orduan, Itziarre jakin behar duen orden ez daki, eta gero pixkanaka, berak ikusten du mamu badela, berak ere ez daki zer den mamu izatea. Eta orduan badoa, jende, bere buruaren bila, orduan familia, gero jakiten du atentatu baten izutela, hiltzaileak bilatu nahi du, eta horrek nobelaren trama bat aurrera eramaten laguntzen du. Idazle bat egongo da bai, beka baten bitartez liburu hau idatziko duen idazle asmatua, etzara zeu? Ez, Sara Karkamo deitzen da, eta sestaotarra da, eta orain jubilatzear dago eta erabaki du bere, novela bat idaztea, nolabait ere psikologak aspaldi agindu ziolako berari gertatutakoa kontatu egin behar zuela. Eta orduan berak erabakitzen du novela bat idaztea gazteleraz, eta guk irakurriko dugu novela horren euskarazko itzulpena. Hor badago, ez dakit, jolas metaliterario bat planoak nazten dituena, eta nik esan dizudan bezala, hori, uste dute gatazkak errealitatea hainbeste irauli zuela, batzutan etzenekiela ez errealitatea zertzen, eta nik uste dute joku hori, edo jolas hori, jokua igual, gehiago, hor islatu nahi izan duela. Zein da errealaren planoa, zein da mamuena, zein dira mamuak, zer dira, hor badago olako jolas bat, eta hemen argi dago, bi hizkuntza daude, gaztelera eta euskera, eta orduan zein da hemengo hizkuntza zein ez da, horrekin ere jolastu nahi nuen, eta horregatik aukeratu nuen idazle erdaldun bat, gaztelera dun bat. Jolas hori, kritika txiki hori, hausnarketa behintzat bai, ze hizkuntzatan kontatu? Gatazka ezberdina da, gazteleraz kontatuta? Nik ez dakit, nik uste dute hor liburuan aipatzen da ere bai, ez? Igual, euskal literaturak izan du gatazka eta biktimarioekin intimidade handiagoa gaztelerakoak, baino momentu batean, gero ja argi, Vitoria aipatu beharko litzatik eta hori, baina uste dut hori badagoela, baina bestaldetik ere bai, gazteleradun literaturak, batez ere Patria, etorri da euskaldunoi eta euskal hiritarrei, Espainiakoei, Europakoei, esatera hau izan da euskal gatazka. Hori egin nahi izan du Fernando Aranburuk Patriarekin. Ez da egia, nik uste dute, niri liburua ez zain gustatzen Patria hori, baina nolabait ere badauka asmo bat esateko, hau da azken hitza euskal gatazkari buruz, da nik uste dut hori ez dela egia, ez? Eta gainera neurri batean, berak ez duela arakatzen Patriak diot, biktimarioen mundua ez du hain ongi arakatzen. Iruditzen zait, kapotita. Orduan, nahi nuen pixkat jolas hori. Jolas honetan, ariketa honetan, Juanjo, idazle moduan egiten duzulako hori. Biktima,
biktimarioak, zuriak, baltzak, baina gris asko dago. Bai. Mamu horrek ere lagunduko digu. Alde batetik karga kentzen bai, mamu bat izango dalako, baina hor dagoen mamu bata gertatu da hori, hilketa bat izan da eta bar eta bar. Bai, hombre, nik uste dute mamuak, hiltzaile bat eta hildako bat betiko gelditzen dira loturik. Edo hildakoen familia loturik gelditzen dira eta biktima aska daiteke bakarrik lotura hori hausten duenean, barkamenaren bidez, Maria Lasak egin zuen bezala edo, ez? Torban, bueno, nik ari hori arakatu nahi, lotura hori arakatu nahi izan dut, hau gaiztua da eta hau ona, bueno, bai, batek bestia hil zuen hori evidentea da, baina ari edo mamu edo ari ikustezin horiek arakatu nahi nituen, ez? Nola daude lotuta, eta neurri batean biak bihurtzen dira mamu, bai, bate realitate batekoa eta bestea bestekoa, ez? Bai. Kaixo, Gema Lorreaga naiz, eta nik aukeratu dut Unai Elorriagaren liburua Iturria. Liburu hau nahiko batzutan nahiko konplexua da. Alde batetik liburuan daude ipuin desberdinak eta gero ipuin horiek lotuta daude egiteko novela bat. Gure protagonista, Soro, joaten da txikitako lagun baten bila. Lagun hori egiten ditu ipuinak. Beste gauza bat interesantea da personaje bi hauek esan dudanez, Soro, bestearen bila doa eta Iturria, eta adinekoak dira. Hauek 80 urte inguruan dute. Orduan, ez da erreza, bidai bat adin horrekin egitea. Eta beste personaje batzuk ere badaude. Gauza asko diferenteak ikusten dituzu, ze ipuin horiek oso diferenteak dira bata bestearen artean eta oso aberatsa, nire ustez. Plazerra hartzen duzula irakurtzen, eta estilo eta lexikoaren aldetik nik uste dut oso ondo egina dagoela. Mamu bilakatuta danak, eta muga horiek lausotuta, dinot, idazle moduan ariketa hori, pertsonaia ezberdinak nortzuk diren galdetuko dizut, eta bakoitzaren azalean sartu behar zara kontakizuna egiteko, baina irakurle moduan be, agian guztiak ez dira konforme geratuko, claro, hemen bakoitzarentzat badagoelako. Bai, nik uste dut, bukaerara llegatuta irakurle batek esan dezakela malaletxean, esan dezake, gizon honek berdindu egin ditu, ez? Nolabait ere berdindu egin ditu hiltzailea eta hildakoa, ez? Nik ez dut uste, nik egin nahi izan dudana da, zuk esan zuen bezala, gris goiek guztiak, ez? Orduan, itziar da, hil zuten momentuan neska gazte bat zen, lanean hasi behar zuena eta hil egin zuten. Orduan, gero badago hiltzailea, baina hiltzailea errealitatean bizirik dago, baina mamututa dago ere, bai, sorginduta, bere bizitza ez da bizitza bat, baizik eta egin zuenak nolabait ere utzi zuen hor betiko. Eta ezin du, zurrunbilo horretatik atera. Ez dakit, gero badago Mertxe, beste personaje bat, gatazkak bazterretik jodu bezala, eta ez dakit, Mertxe ere hor dago, Mertxek neurri batean lortu du liberatzea, bere senarraren gandik, eta ez dakit, nola eragin digu denoi euskal gatazkak, eta noraino eukigaitu sorginduta bizi, erabateko bizi bat bizi izan gabe. Ariketa, idazle moduan, Juanjo, lana eman dizun liburu bat izan dela esan duzu, ez tarritzekoa, zegoetan jarrita. Bai, dena dela nik, nik niretzat Euskari, idazleok oro har esaten dugunean, izugarrizko lana eman dita, nik uste dut hori ez dela balore bat, lan asko egin dut, beraz liburua ona da, lan asko egin duzu, tokatzen zaizulako, lan asko egin behar delako, hori ez da. Baina bai, nik
batzutan planoetan ez nastea, eta horretarako gero etorriko da Mikel, detaileak, batzutan, karo, eta gainera, korrespondentziak daude, plano batean pasatzen dena, gero beste modu batez pasatzen da, eta hor pixka tentez zibili behar duzu. Hasierako ideia zen, hasieratik hau da egitura, edo idatziala eskatzen dizu istorioak aldatzen joatea? Bai, nik mamuen historia argi nuen, eta bai, irakurri nuen liburu bat, mamuen inguruan Irlandakoa, The 12, eta bai, eta gero, badago ere, ez dakit nola esan, Euskal Gatazka kontatu, baina baita ere badago, helburu bat, ni nahi nuen nobela bat kontatu oso testu mota desberdinekin. Osea, egon zedila elkarrizketa bat, egon zedila boletineko zati bat, egon zedila akta bat, narrazio zatiak, barne monologo bat ere badago, bukaeran alako ipuin moduko badago, eta orduan nahi, oso zukatzen badin baduzu testu desberdinak dira, baina nahi nuen denen artean novela bat, novela koherente bat osatu. Eta, hori zen helburua, bai. Mamuak, agertuta, atentzio eman didana, karo, mamuei buruz berbetan ari gara. Azten zara irakurtzen, eta esan dakoe, orain 25 urte atentatu baten hil zuten neska gazte bat, berpizten da, horrenbeste urteta gero, oso fisikoa dan estena batekin, bai. Baina gero oso erreala da. Mamuak izan arren, oso erreala da. Esteak egon arren eta mamuak egon arren, oso fisikoa da be bai. Badauka... Bai. Eta oso normal irakurtzen zu, bai, horrela da. Bai, hori esara dizute, gauza fantasmalak edo mamuenak modu errealista batean kontatzea eta jendeak irenstea, hori, barkatu bere, izan da, igual, nire ofizioa, piskata ongi xamar bete dudala, hori nire alde, bai. Hasierako estena, bigarren kapituloko hasierako estena, nahiko gorea da, neska bat esteak lurrean dituela, eta gainera hori errepikatu egiten da novelan zehar. Gehiegi eta Mikeli esker gero kendu egin nuen, ez? Baina uste dut ere bai goretasun hori, ez dakite, gordinkeria hori gero beste batzutan lausotuago dagoela. Batzutan izaten dugu mamuak irudikatzen ditugu lainozkoak bezala, kezkoak bezala, eta orduan, batzutan mamuak agertzen dira horrela, ez kezkoak balira bezala, bai? Eta, pixkate, konpensatuak ditzen da goretasuna eta hori. Hala ere, kontu hau bai, oso metafora handia esteak ateratzen dira, baina sartzen dira, Itziarrek pertsonaiak alduen moduan daramalako hori, bada metafora handi bat bai, guzti gertatzen zaiguna, gatazkaren kontuarekin. Dator, doa, buruan daukagu... Bai, oso. Esan nahi dut, eta gainera, orain ja lasaitu gara, baina gatazka garaian denok oso erraietatik hitz egiten genuen gai hori buruz, batez ere 80 hamarkadan, 80 hamarkadan, eta 2000 urte inguruan oso gauza erraizkoa zen, erraiak eta esteak eta abar, ez? Bai, nik uste dut dena dela lausotuta dagoela Euskal Gatazka, eta neurri batean igual sendatzen ere ari gara, ez? Atzean uzten ditugu, ez dugu ere milaka aldiz errepikatu behar, baina nik sensazioa dut gizartea oro har ez dela jarri horretara. Ez garela jarri, hau gertatu dago 30 urtetan, zer egin behar dugu, ez? Igual ni, pixkate lehen esan dudan bezala, Afrikan bizi izan nintzelakotan, ni ailegatu nintzenean ari ziren garbitzen, eta programa bat zegoen gatazkari buruz, apartidari buruz, gero telebista programak, ez gizartea, eta hemen ez da hori gertatu, eta horrean, ez dakit nola konpondu, nola gertituko den konponduta hau, nola, bai. Konpartitzen du neupe bai, iruditzen zait, anestesiatuta edo, gaudela momentu honetan, agian energia asko, kendu digulako, eta gian, beste gauza batzuei buruz, jardu nahi dugulako bai, honekin lotuta, liburua esate baterako literatura badalako, horretarako, ze ariketa ona, gogoeta egiteko,
zer jaso duzu? Juanjo, jendea prest dago? Honi buruz irakurtzeko, honi buruz hitz egiteko? Bueno, ez dakit nire ardizeko lagun batek esan, azkenekua, azkenekua Euskal Gatazka buruz gaudeko hemendik gora. Nik uste dut jendea, bueno, denok ere behar dugula pixkat aztu eta urrundu zera horretatik. Bueno, konponduta gelditzen baldin bada, hor ondo, baina ez dago konponduta. Badago jende bat gartzelan dagoena. Eta, bueno, irutuko zaizu ongi edo gaizkian egotea, baina haiek sartu ziren historia horretan, ideal batengatik, eta oraindik daude. Badaude biktimak errekonozitu gabeak, badaude biktima batzuk oraindik ere mendekua behar duten. Nik uste dut, dagoela hor, hori, lapikoa pol da, egunen batean egingo du, o itzali egingo da. Baina dut ez dela nahiko energia jarri, karo. Egin behar zenean krisia etorri zen, 2008koa, eta ja ezin zen, diruare importantea da zentzu horretan, ezin zen gizartearen aurrean halako honen garbiketa bat antzestu. Ego Afrikan diru pila inbertitu zuten horretan da, eta lantegiek egiten zituzten terapia saioak bere langileekin, beltz batek hitz egiten zuen bere esperientziari buruz, txuri batek, ni olako workshop esaten dute, horrelakotan egon nahi zan. Eta, bueno, interesgarria zen, jendeak kontatzen zuen bere esperientzia partiden garaian, ez? Baina hola kalean, eta lantegitan eta horrela egiten zuten. Eta, bueno, hemen halako prozesurik ez da egin. Egin behar zen ez dakit, baina ez dakit noraino dagoen konponduta, bai. Ez dut uste denik liburu maiteena, baina asko maite dudan liburu bat da, adibidez, Vivian Gornicken Fierce Attachments, 87koa. Kronika eta memoriaren artean dagoen lan oso berezi bat, egilearen haurtzaroa Bronx auzoan eta batez ere amarekin duen harremana eta bere mundu ikuskeran eta amarena gurutzatzen eta talka horri begiratzen dion liburu oso eder bat. Orain, Sofia Petrovna, Lidia Txukoskaiaren novela bereko protagonista, eta haurtzaroan Enid Blytonen George edo Georgina, bostak bildumakoa. Sebalden Austerlitz. Sebaldetik gustatzen zait nola artxiboak miatzen dituen, objektuak, argazkiak, iragana aztertzen duen gero, etorkizunean hori dena berriz gertatu ez dadin. Inor ez da gauza zehazki azaltzeko zer gertatzen zaigun barruan, gure haurtzaroko izu ikarak estaltzen dituzten ateak, bat-batean zabaltzen direnean. Zinbesteko izan da, Mikelen begirada? Bai, begirada eta zorroztasuna eta hori, bitan pasatu dizu, esku iridu bat, eta gero beste bat, eta akoratzen ez Gasteizera joan nintzela, ez da larun bat, eta egon ginen 3 ordu, hau jendu, hemen hankasartu duzu, hemen ez dakit berak zorrotza da, eta detaileak, hori, bai. Olako enkargoak jasota, Mikel? Ni gustora, esan da, eta azkenean hori ninola idazle ez nahi zen, idazleen lana bai estimatzen dut, orduan prozesu hori, zorkuntza prozesua deitzen den hori gertutik jarraitzea, interesgarria egin zait. Eta bereziki lehen aipatu dezuen bezala, ez? Halako artefaktu bat sortzen denean non ahots asko daude, testu genero desberdina daude, orduan artefaktuak berak ematen du gero testua ulertzeko bitartekoa, ez? Eta orduan garrantzitsua da, hor kontraesanak ez egotea, eta piezak ondo enkajatzea, baina gehiegi esan gabe, ez? Norberari ere autonomia eman ez irakurleari, eta orduan alde hortatik nik gustora egin dudan lana izan da. Literatur kritikari moduan, edo irakurle moduan ezberdina izango da kontua, bai bat eta bestia izan da, eritzia, Mikel, liburuari buruz, literatur kritikari moduan eta, irakurle moduan. Bai, kontua da, kritikari moduan egiten duzunean begirako hori jadanik ezin duzu esku hartu. Nolabait liburua bukatuta dago eta zuk esan dezakezu hobetuko nuke hau ez zait hainbeste gustatu. Kontua da, prozesuan dagoen zerbait denean, sorkuntza prozesu hortan erabakiak edo zure iritziak kontuan izan daitezke, gero gainera kanpo begirada ondo dago, baina egilea bestea da, orduan errespetatu behar da baita ere plasmatu nahi duena, agertu nahi duena, orduan askotan ez da erraza izaten elkarrizketa hori bideratzea, baina kasu honetan ere oso erraza edo behintzat prozesu jarraitua izan da, baina gustora egindakoa, orduan ikuspuntu hori aldatzen da neurri batean,
baina beharrezkoa da beti irakurlearen ikuspuntu kritiko hori, izan kritiko edo izan irakurle. Irakurle, zeu, nola gomendatu? Liburua, zer hitza daukazu liburuari buruz? Ba, klaro, nik esan dizuena, ez nik bertsio desberdinak ikusi ditut, eta adibidez lehenen bertsio batean, orain bigarrengo kapituluan dagoen hasiera bortitz hori, ez, golpetik ematen zen, eta nik ere esan nion, ez, iruditzen zitzaidala novela baten hasiera bikain bat harrapatzen zaituena, gero horri heldu egin behar zaio, eta hori askotan zaila izan daiteke, baina hori nik uste dut batetik egiten dula ekarpen bat, ze askotan interesatu izan zait gatazkaren ikuspegia jorratzerakoan idazlea nola sentitzen den interpelatua halako gizarte batean, ez? Eta ez da kasualitatea euskal literaturan idazletzatik gatazka jorratu izan diren obrak, ez? Hor daude Soinu Jolaren Seme Atxagarena, Amaika Pauso Saizar Bitoriarena, gehiago daude, ez? Emakumeen kasuan ere bestelako testu batzuk ikusi ditugu, Kuaderno Gorrian eguneroko hori, Laura Mintegiren dela eta Bioken gutunak, eta azken aldiko euskal literaturan emakume idazleak novela gile bezala aurkezten dira gatazka jorratzerako orduan, ez? Katix Agirren Amek ez dutenen protagonistak badu liburua gatazkaz, Susma Ezinak Itxaro Bordarena, Aitaren Etxean ere gatazka atzean dagoen mamu bada. Orduan hemen ekarpena da nolabait guzti horren bildu eta Sara Karkamo bezalako gazteleradun idazle bat jorratzen digu, euskarara itzulita dagona, eta orduan puzle horrek ekarpen bat egiten duela iruditzen zait. Horrelako lagunekin, laguntzaileekin, Juanjo, noraino Mikel esaten dabilena? Karo, liburua zeurea da, ideia zeurie da, noraino? Nik uste dut, baina nik hor ez dakit nola, esan ni hor idazle, ez dakit, taberneroa naiz esango nuke, ez? Nik ez dakit, hau beka bat da, elkarrek emandako Joseba Jakabeka, eta bekaren baldintzen artean dago, zuk bidaltzen dituzu kapituluak, eta gero, bueltan etortzen zaizkizu, Iban Zaldua, Iratxe Retolaza, eta ez dakit nortzen hirugarrenan izakordatuko. Eta Maialen Bairazategi. Bai, eta haiek, nolabait ere bidaltzen zizkizuten, ikusten dugu hau ez dela ongi, eta niri hori gustatu, nahi dut, nire oinarrizko ideiatik liburua hobetu egiten. Eta gero, Mikelekin hori nik ez dut sinisten idazle hau, koma bat jartzen dut, eta hau da koma mugi ezina, igual poesian gehiago, baina narratiban irutzen ekarpen batzuk lagundu egiten dutela, eta zu jakin behar duzu, noraino ekarpen batek desbideratzen duen edo kentzen dion zuk hasieratik zenuen espiritu hori. Hau ez du sartuko, baina... Bati buruz, bai, egiteko. Eta hor ere, dut berak ere aipatu du, lehen ez da lehenengo aldia ontologi edo mamutasuna erabiltzen dena erreala, irrealaren arteko nahasketa hori egiteko, baina hemen interesgarri dutzen zait, kapa askodun mamua dagoela, ez? Nolabait mamuaren irudia baldin bada maindire batekin dagoena, hemen maindire asko duen mamuak, eta gero baita ere mamuak egon arren mamuei behatzen jakin egin behar da, edo preste egon behar zara mamuei begietara begiratzeko. Orduan hemen mamu individual asko daude, mamu kolektibo handia dago, mamuak itzal bihurtzen dira eta hor itzalak pisu handiagoa izan dezake, eta orduan bai, badago thrillerretik, badago goretik, badago misteriotik, baina badago giza harremanen inguruko ikuspegi bat ere, mutil lagun ohiarekin daukana, eta hor sartzen diren azpitrama batzuk, agian ez dira mamuaren kapa ikusgarrienak, baina atzetik usten dute itzal bat, ez da hori interesgarria iruditzen zait. Gatazkak geuk kontatu behar dugu? Zer ulertzen da? Zer ulertzen zu? Gatazka kontatu egin behar da, eta zenbat eta modu gehiagotara kontatu eta zenbat eta ekarpen gehiago egin nik uste dut ikuspegi orokorrago bat bilduko dela, orduan relatoaren gatazka hori, relatoen gatazka aspaldidanik ja, bada eta guk ere kontatu behar dugu, noski bestela alperri gabiltza. Momentua hau da, esan nahi dut, bazara ditua gatazketan eta bar, Gerra Zibilari buruzko kontuak orain hasi gara jasotzen bebai, momentua da bebai, Euskal Herrian bizi izandako gatazka armatuari buruz hitz egiteko, horrela denbora gehiago eskatuko du honek? Kasu honetan esan dezakegu Gerra Zibilarekin ez bezala, Gerra Zibila gertatuta ondoren ezintzen kontatu dazkigun motiboengatik, ez? Gatazkarekin esan daiteke, gatazka bizirik egon den urteetan idatzi da,
eta ondo idatzi dela irutzen zait, asko idatzi da euskaraz behintzat, eta orain ere zergaitik ez idatzi, ez? Osatzenko ikuspegi bat, eta nik uste hor beste gai bat dela, osea, gerra zibila izaten jarraituko duen bezala gai bat, eta ez gutxitan gainera lotu egiten dira bi gatazkak, eta hori da nolabait euskal literaturaren bereizgarrietako bat, ez? Askotan egungo gatazkaz hitz egiteko gerra zibilera joaten garela, eta viceversa, ez? Nolabait esateko, orduan nik uste garai onak dira eta izango dira, baina idazten den guztia ez da ona izango, hori garai guztietan bezala. Gaztiei buruz, hausnartu dugu bai, zer utzi eta transmisiorako geratuko den, liburu bat izan daiteke, ale hona bai, basabiltz zeu gazte zeinguratuta irakasle zara, nola bizitzen dute guztia? Bai, batetik esaten dizut, metaliteraturaren arlo horre guztiak, hau da, idazle bat kokatzea hor, eta nola, zorkuntza prozesuaren mekanismoak ere barruan egotea oso interesgarria egiten zait betidanik, eta gero, azkenean gatazka bizi ez zuten edo bizi erabatera bizi ez genuenok ere, ze karo, nire 80etan jaiotakoa naiz, eta orduan transmisio modu bat bai bihurtzen da literatura, eta nik ikusten dut ikasle batzuei interesatzen zaie, beste batzuei ez, oraingo gatazka agian GKS eta enparauak dira, eta horrek ere nolabait revisionismo bat eragin dezake ezker abertzalearena eta bar, orduan nik uste elkarrizketa horiek guztiak beharrezkoak dira, eta literaturak eskaintzen duena da hori, beste distantzia batetik, beste hurbilpen batetik, gauza horiek jorratzeko alegin hori, ez? Eta orduan, hor gero, klasean egite ditugu elkarrizketak, eta hor ateratzen dira, eta nik uste dut garaia badela eta izan behar duela baita ere. Zer esan mamuei, Juanjo? Ustu zaituzte, eskerrak emon, zer esan mamuei? Nik uste dut, mamuak, mamuri gabe ez dago errealitaterik, hori argi dago. Orduan, mamuekin bizitzen ikasi behar da, eta ahalik eta zure lagunen izaten adiskidetzen haiekin. Orduan, niri uste dut, falta zaiguna da, pixka bat, mamuekin adiskidetzea. Baina mamuri gabe ez dago rock and rollik esaten den bezala. Hori argi dago, bai. Egoera fikzional zein egiazal, pertsonal zein unibertsalak erabili ditu egileak irakurlea ezegonkortasun iraunkorrean bizi garela konturatu dadin. Errusiar kultura eta hizkuntzan aditua den Iker Santxok Txekoven obra arakatu eta haren 39 istoriorekin antologia bat egin du. 6 istorio inguratzen gaituzten tabuei buruz hausnartzeko eta garen bezalakoak maitatzen laguntzeko. QR kode batek istorioak entzuteko aukera emango dizu. Aurreko unean psikiatra batek esaten zuen, entzun nion, esperientzia txarrak gure oroimenean gogoratzen ditugunean, berriz ere emozio horiek guztiak, hormona horiek guztiak jarioatzen zaizkigula gorputzean. Esperientzia bizi egiten dugu berriz. Aldiz, liburuetan, esperientzia horiek bizitzen baldin baditugu, urrundu egiten ditugu eta beste modu batez geratzen zaizkigu oroimenean. Alegia sendatzen joaten gara. Nik uste dut literaturak badaukala sendatzeko ahalmena.